gaurkoan dantza urbanua ekarri duzu Atxabaltara, Ibarra kiroldegira, fan dance lehiaketa. Ez da lehenengo aldia, ja, bauko oituratxo bat honek. Zer dela eta sustatzen duzu lehiaketa? Lehen helburua da pixkat inguruko, Euskal Herriko dantzariei plaza bat eskintzia. Berez, lehiaketa formatu badeko, Break on Stage jaialdi, nazioarteko jaialdi horretan parte hartzeko aukera eskaintzen da. Eta, lehiaketa izateaz gain bebai, topaleku bat da, dantza urbanoen inguruan, gazteen arteko topaketa bat, Zelako maila egoten da urtez urte? Urtez urte hobera doa. Aurten ikusi dugu, bai, egoerak berak, limitatu dela pixka partaidetza, Pixka partaidetza bajuago egon da, berez gazteak zaitasunak izan dituztelako bai elkartzeko, Baina elkartu direnak eta eskaini dutenak sekulako maila erakutsi dute, Eta ikusten dugu bai urterik urtera epaiek lan desente zailago eukinten dutela, Igual horrek izlatzen lau, zela musika eta dantza urbanua nolabait garaikide da, gaur egun? Garaikidea dana da, Azkenean gertatzen dena, Eta badauka puntx berezi bat, baina urteak daramatza horre olatuaren aparra horretan, Oso ondo, lehiaketako irabazliak nora joango dioin? Barakaldora, maiatzaren 21ean, bertan, egongo dira egun osoko ekitaldiak Barakaldoko puntu ezberdinetan, eta gero bukatzeko Barakaldo antzokian egingo da ikuskizun nagusia eta bertan partu hartuko dute, mundu mailako breakdance talde potente batzuekin batera, Forma ezberdin asko hartu ditu jaialdiak, bizirik dagoen jaialdi bada, eta guretzat oso posgarria da, Behin Euskal Herriko artistaekin antolatu ahal izatea jaialdi potente bat, hori sekulako bizipena da, Samuel, zuzare Camden Towneko dantzarietako bat, saririk ez dozu lortu, baina behintzat ondo pasau dozu, hori da importantia. Bai, oso ondo pasau du, atera gare estatokira dan ematera, eta oso postasunaz jendia guztan jako, eta danak hasi die oiuka, eta oso pozik. Gainera, nire lagunekin indot dantza, nire lagunak ez ja familia bezala die, eta oso pozik. Inoa, zegin zen da gaurko egunerako aukeratu zuen abestia? Gure abestia Jeronimo deitzen da, eta pixka bat dantza honekin demostratu nahi genuna zen, dantza urbanoak modu askotara aurkeztu daitezkera, ikusi da gure dantza pixkat ezberdina zala bestekin konparatuta. Olako kantu bat, olako koreografi bat, zuzenekora ekartziak lan desente suposatuko dauz, zenba denbora egon zari hause lantzen? Egon geha 3-4 hilabete, gutxi gora bera, eta lan gogorra izan da, baina balio izan du, nahi behintzat oso harro nago, oso ondo. Izenbe, hemen ikusi txuko Euskal Herri osoko dantzarixak, kriston maila, ez? Kriston maila egon da, gainera absolutu mailan tokau zaigu dantzatzea, eta ikusi da zaila zan, eta ez dugu lehurtu, baina ez da ezer pasa, eta oso ondo, gure konpaineroak baita ere oso ondo egin dute. Baina zer ez duzu lehurtu, hemen zer da kontua irabaztea, ondo pasatzea? Ondo pasatzea, baina guzti gustatzen zaigu irabaztea. Baina ondo pasaude, ondo egon da, Oituta zauze, emezte jendeen aurrian dantzatzera? Nire kasuan nire lehenengo urtia hau iten, orduan niretzako da pixka eta rarua, eta horrek niri urduritasuna sortu duzta, baina espero dut hori kentzia denborantzia. Eta gogo isa daukotzu hemendik aurrera urduritasun hori kentzeko? Bai. Gogo asko dauko, zen niri azkenean, niri eta nire lagune hau guztau itxe jaku, eta uste dut nota bitzen dela, ateratzen garenean estenatokira, eta espero dut hori segitzea.
Ba, jarraitzu gozatzen, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kaixo Sonia, gaur speaker lanetan ibili zare eta sekulako burrumba egonda batzutan ezin zintzugun ez da entzun. Bueno, baina hori da asmoa bai, ez? Giroa alaitu pizka bat eta gazte jentie honek kriston esfortzu egiten dutela hemen egoteko, kriston lan piloa dago, beraien koreografian atzetik, orduak eta orduak dira, imaginatu, taldeak oso potenteak dira, 14 lagun, 22 egon dira baten, eta karo, ordu pilo baten zai, orduan beraiek ondo pasatzea, edo beraiek ondo pasatzen gu bai oso ondo pasatzen dugu. Eta zelako ilusioa pizten dauden jaialdiak bai dantzarizengan eta bai ikusliengan. Bai, egia esan gitzinaka, alaitasun batzuk berreskuratu behar ditugu, hemen ere Txabaletara itzuli gara, eta oso pozik gaude gu bai, guretzako plazerra da. Bueno, jarraitzu dugun, hau normaltasun bihurtu da dira hemendik aurrera eta jarraitzu dugun olakoak antolatzen gehiago. Bai, eta dantzatzen dauen herriak, bakizu, Ez da inoiz hilko. Efectivamente, eskerrik asko.